50. izango da, berezi izango da. 1977 izan zen lehenengo kilometroak, Beasain Lazkaon izan zen, eta 50. Lazkaoa bueltatzen da. Ibilian, eta lekukoa bueltan dugu Lazkaon. 50. urtebetetzea ospatzeko irrikitan. Kilometro mordo bat du oinetan dagoeneko, baina beste horren beste egiteko indarra badu oraindik herriak. Ia lazkaotar guztiok izan zarete, era batera edo bestera, ikastolako partaide. Familia bateko belaunaldi ezberdinak, eraikin bateko bizilagunak, herri bateko biztanleak, denok. Ikastola guztiok osatzen dugu. Gora Lazkaoko ikastola eta gora kilometroak. Euskara plazara, Euskaldun irakasle, eta ikasleok dantzara, plazara, dantzara.